Zaten duzuenez, hau zotz pista bat da, eta, bueno, ba, ikusten duzuenez, hemen, minus 6 gradu markatzen du lurrungailua, eta honek, ba, adirazten du, ba, lurrungailua, ba, temperatura iritsi dela, eta orain, honekin, ba, temperatura igoko dugu, ikusteko nola arrankatzen duen, eta hemen solenoidea aktibatu ondoren, ba, presioa igoko da bajako zirkuituan eta konpresorea, ba, martxan jarriko du zirkuitua eta berriro, ba, entzosten hasiko zen lurrungailuaren zatia. Ura.